Gaurko ekimenaren aurkezpena bada egun garrantzitsua guretako, danok dakizuenez, aspalditik gabiltza lantzen ekimen hau, Elorrizoko turismo eta Elorrizoko promozio eta Elorrizoko irudia munduan zehar zabaltzeko, hori asko esatia badabe, egisa da. Eta izan da ekimen bat luze landuta, lan azpiko lana eta lan zikina pilo bat aldiz begiratuta, pilo bat aldiz planteatuta, gora beratxua, baina ailegau da momentua inauguratzeko, ailegau da momentua ikustarazteko, erakusteko, eta ailegau da momentua zorionez sasoiz, ailegau da momentua, gaurko eguna jarri ginen jomuga, 2010ko uda jo ginen abia puntua, eta, fetxa importante hauetan, badakizue Elorrizon uztaila hasieran esan nahi handiko egunak diela eta zorionez eukizuko dugu arrakasta daukan ala ez, eta funtzionatzen dauen, baina gure partez ezatia esperantza handia jarritza dakaguz ekimen honetan. Gaurkoa da abia puntu bat, ondare ibilbidea gaur egun ezagutzen dugun moduen, espero dugu denboran zehar handitzeko eta beste herriko beste puntutara aiatzeko kapazitate eukitzea, eta nire partez bakarrik esatia udalaren izenean, gobernu taldean izenean, eta nik uste dut kultur departamentoen izenean, eskerrak bihotzez emon behar dutzaula, bertan parte hartu duzuen guztioi. Hori egin dugu ibilbide bat, ibilbide hori markatu dugu baldosa batzuekin lurrean. Baldosa horiek esaten dute ze zenbaki sakatu behar duzu audiogidan eta urrengo baldosa nun dagoen. Holan jarrai daiteke ibilbidea galdu barik eta zehatzez. Bestalde batetik, ibilbide horretan dauzoen eraikin importanteak edo garrantzitsuenak eta beste elementu batzuk, monumentuak, plaka bat ipini dugu horiek horren azalpen bat ematen, oinarrizko azalpen bat da, eta denek daukate eman komunian oinarrizko datu batzuk dala, eraikinaren edo monumentu horren izena, izen hori lortzeko oso lan garrantzitsua egon da Euskara Departamentuan toponimia aldetik, eta gero agertzen da horbe monumentu edo eraikinaren estiloa eta gutxi gora bera garaia, noiz egin zen edo noiztik dagoen hemen. Alde batetik neukan mamine patel baten eta azala ipini bizakonari. Azala ego batu egin bizan zelan bait. Eta orduan nire buruei, zer bat egin uzan ez, eta egiten moduko bat egin uzan. Hau da, nik zer egin gurako neuke, honekin guzti honekin. Hau da, Elorrizo nun saldu gurako neuke. Eta, Josebak aitzatu dau, kanpoa ekarri beharko geunkela barrura, eta nik bide bikotxeko bidie ikusten dut, ezta? Bai, kanpoa barrura ekartea ondo dago, eta ondo ikusten dut, eta geure barrua saldu egin behar dugu, kanpora begira, ondo dago hori. Baina guk geure barrutik nik uste dut geure herrian oina jarri eta indarra hartu behar dugula. Eta oina jartzeak azken baten esan gureko leuke geure herria maitatu ez ezik ezagutu egin behar dugula, geure lehena ezagutu egin beharko geunkela, oraina lantzeko eta etorkizunera begira puntapizue botatzeko guk hemen inguruotan esaten dugun modua.